Edo bada zerbait, saxokoa orain. Dani Navarro izan daiteke bai. Dani Navarro. Orain kontrolik ez dago pelotoian, Kontrolik ez dago pelotoian. Hemen da estudiarra. Azken 5 kilometroetan sartzera doaz. Saxo, saikapen nagusiako ez daukaz. Beste bat elkartu zaio, Dani Navarro. Pelotoiak begistan dara matza, biak. Radio Xakeko Oliver Zau. Egoeran erne ikusi dugu, aurrean Oliver Zau. Iaz Lombardiako giro irabazi zuen Suitzarra. Pelotoia gainean. Lau. Bai, hor puska hundia falta da. Euskaltel kontrolanean, Euskaltel bera kontrolanean. Hor nik uste dut Rabobanken aipu egin du nik, eta uste dut Rabobankek arazo hori izango zuela segurazki. Segurazki Michael Matthews atzean geldituko zen, eta horregatik gure atzean baldin bada, logikoa da lanik ez egitea. Horrelako okerren bat behar zuen bestela ez baita, erraza ulertzen, lehen hainbeste lana egin eta orain ez agertzea. Nafarrak aurrean, Oroz. Egoi eta Berdugo. Hiru eta erdi helmugarako. Menazantza. Oroz orain. Menazantzaren gurpilera inguratzen. Oso noskapen. Eta Samuelek esprintean sartzeko asmorik izango duenik, baina kontrolan nahi inork ezarri baldin badu gaur, fundamentuz Euskaltelek ezarri. Oso esprint ireki izango da, Beno, gizonik azkarrena berriz ere aipatu egingo ditugu bada ezpada. Movistar Rojas, Katusak Bizioso. Arandibiz orden ez dakigu. Minitxeko. Estanako Gabatzi, Rabobankeko Matthews eta Paul Martens. Ez dakigu, horri izango diren. Biurgunea azken 2 kilometrako pankartaren bila. Tim Lichtart ez du gaipatu, baina soliloa Fermin, eta urarek gizon azkarra da, Tim Lichtart. Holandako txapelduna? Bai, gizon azkarra da. Oso postunak egiten ari da. Mateo Carrara da buruan. Lichtart egiaz, debut urtean. Irabatzeko zuen Holandako txapelketa. Alde ederra dago, sprinter saila handia izaten den amaierak edo gaurkoa ikusi. Erritmo zere, asko zere motelago, antolaketa zere haiek tajukera gehiago izaten dute, hau neko nahasia, kontroli gabea, nagusirik gabea. Ez dago talde jakin bat, lotuko duen talde jakin bat. Irekia dagoela bat, etapa.
Eskubialdetik atoz, bakan soloileko elitarrekin. Raboan kagertu da. Orantxe Raboan eskubialdetik. Hor izango dute Mazios ordu. Bai noski. Hortxe, azken kilometro. Esprinta ez dakit nola antolatu da. Esprinter bakoitza taldekide gutxi dauka inguruan, eta hor Rabobankeko horrentzat azkeneko kilometroa buruan irautea oso lan nekeza izango da. Eta hor potxe egiten baldin badu, gero esprinterreko kapen ona izatea ez da erraz izango. Beno, hor dugu pelotoia. Azken kilometroari dira egiten, Mugako pankartaren bila une honetan, denak elkarrekin. Aurreneko etapa, honen bestez esprinak erabakiko du, aurreneko etapa eta aurreneko mailota. Rabobank buruan, Mazios munduko txapelketa irabaztako da, hogeita urtezaztiko munduko txapelketa. Hor Gabatziren gurpilean doan zirrendureria da. Gabatzi, horatu, dena goiti bera orain, Astan handela. Gabatzi ba aurrera orain. Damiano Caruso likuigasekoa. Orantxe aurreratzen, Gabatzi, Astanakoa. Ia zena usten bakan solei. Rojas azkenean. Rojas bastarretik sartuta azkenean, bakan soleko gizonaren aurretik sartu da. Bastarretik etorri da, inork ikustetzuen lekuti Jose Joaquín Rojas, Espainiako txapelduna, eta berarentzat gueñezko etapa eta aurreneko mailotoria. Horren sartu da. 2009an hemen etapa irabazi zuen Suitzarra. Rojasen denboraldiko lehena. Hor duzu, bastarretik izkutuan dator. Eta esan liteke itxita utzi duela gainera une batean bakansoleleko gizonak, baina pedal golpe oso indartsua erakutsi du. Oso indartsua eta gurpila erdi bat edo tartori atera dio. Bai. Hemen du saria Rojasek, Espainiako txapelduna. Eta posto ikusita, Xavier, bigarren Puels, hirugarren Beckman, zuga ipatu duzuna, seigarren. Puels, Beckman eta hauek, esprina baina gorantzako esprina. Behar dute. Bai. Igotzaileak dira. Puels, gogan izan zuen lehen urtean, Fili Gilbertek Tirrena Adriatikon azken unean hartu zuen aurrea, baina igoera oso gogorra zen eta Fili Gilbert lehen urtean ura menderatuko zuen amasemerik etzelako, baina harrituta nago hor guk aipatu ditugun izen hori denak, baia amarretik atzera bezala salkatu dira, Bizioso, Matius, hori denak gizon azkarra dira, gaur sekulako aukera zuten, baina nunbait oso jota edo alegatu dira.